sin libertad. Nos queremos libres. Aquí se acaba la retirada con su orientación sexual o identidad de género. Orain, eta hemen, beldurra bukatzen da. Y aquí no pasa ni presentes una agresión y pases de ella. Kontzitan, 11 minutu festari hasiera emateko, begira nola betenen plaza, jarri dute bozkorrainetatik musika, eta jendea orain bai, benetan berotzen ari dela, eta ikusten 10 minutu garai berri batean egonen garetan, eta Iruña pentsat, beste urte bat hasiko dela, ezta? Zerbitzera hemen, bagoiak batetik bestera, alkatea batetik bestera lanbile bezala, ezta? Sekulako giroa Iruñean, uztailaren 6. da gaur, 10 minutu esatako eguerdiko 12etarako 2017ko Sanferminei hasiera ematen ikusiko dugu zuzenean Euskal Telebistaren bitartez. Guk esango dugu, Juan Martínez de Irungo pilotariak udaletxean dagoelako, erretiroa alabeharrez iragarrita, erretiratzen zela iragarrita, sasoi guztietako pelotari honen ekariko bezalantza barik. Oso guztiko mugimenduak bildu dira, berak korrika parte hartu zuen. Ordu bitardietan jaurtiko du herri Sanfermainan bat topatu nahian eta bat, baina babes emateko beste modu bat izan da, supinatzoan balkoian izan da. Balkoietan ere ikusi dugulako errefusatuen aldeko. Kaixo, egunon. Hane Donostiarra da, baina ja urte batzuk dara matzaia hemen Iruñean lanean, normalean lan egitea tokatu zaizu, ezta? Hemen ere Euskaldunak topera, baita ere Sanferminekin eta berak posibilizatuaren nahi. Seguro, Energia bakarrik ez, likioa ez dut baionetatik, baina zamarruko animo kuesu idinketarekin, pozgarrietatik gogorrari dira ematen, animo kuesu idinketarekin jende hasiera jauzika, eta ja... Animo hasiko delako, Sanfermineko bezalako amabietan, arratsaldean edo mandiak eta batotako bai, zinbesteko zika guztientzat aritzen, pero... Uztailaren zeiak batez ere, Aitor Amonentzat, hiloekin izaten da, bai, erratoian atuzei jaten dira denak. Erraldoiak ere agertuko zelako, herri izango da lehenetan zierra esan bezala, eta erraldoi maitagarriak bihurtzen ari da, edo bintzen aurteko kortegin bai, zela, ahitxuen elurrak bai, ez da? Gara, minare kilikia, bai. Da kilikini beltzunarena eta aurteko kartela. Ikatzeko bat, sensazio agarro, bai, aurten berriz ere, karabinarre karteleko protagonista, izan ziren finalistak, bai. Niri adibidez gustatzen zitzaidan, hiltzeekin egindako enkirroarena, baina hauxe da, aurteko kartela, kamisetak, kartela, fitxa eta toku bizitan ekingo duguna, eta kartela eskuan dara. Bilatu batez, ikuste guztiak ja prest egongo direla, minutu baten ditugu ere isildo egizu garelako kontakizuna zuzenean ikusi Euskal Telebistaren bitartez egiten etxuko ez ere, zuzenean emankizuna emoten. Ipatu ditugu banderak plazan, ipurina balkoian, eta jende zainezka balkoiak betetzen ari dira, eta polipoliki urbiltzen ari da, barruan zeuden agintariak eta bat, zurria iara egiten, balkoira ateratzeko, izan ere, erlojuak okertu. Kalkulo egiten da metro kerratu baten 5 pertsona. Bale, 2005 metro kuadro hauka plazak. Zabaltzua gauzela, Bueno, zatiak ikusten duzu, guztiak ez zatian eskuetan gauken zatiak eskuan jarriko ditugu. Guztiak zain balkoira benetan eta jartakue. Nafarroko dira berrogei urte benetan dituen, Nafarroko dira izan zerkai ordezkaria bezala. Eta jaurteko dutenak. 3 minutu, konfetia jaurtitzeko momentua, laroitzen dinozko kamioiekin jaurtitzen dute, irugutxik denean, 36.000 gora konfetia. Jendeak azterria zapi gorria eskuan, presa dauka, festa esadin, 2017ko Sanferminak has daitezen, eta tekiko zumanean den, balkoia da. Bueno, hori guztiak buruzko xehetasun gehiago ere jasoko ditugu berehala, orain hau ikusi egiten dugulako, ezagutzen buruzko egiten dugulako, herrera bilbairen edalotzei buruzko egiten dugulako, sexu erasoen aurkako kanpainak eta puntuak non dauden komentatu behar dugulako, ikuskizunak, musika, kontzertuak denetarik izango dalako, hori guztia ere esango dugu, eta momentu horretan ikusten ari
erantzukina jauzitzarekin batera. Udaletxe plaza ikusten ari gara, baina inguruko plazak ere beteta daude, Gaztelu plazan ere jende guztiak hartu du Zapigorria, Sarasate pasealekuan baita ere, beste giro batean, Pantaia erraldoi, beste giro batean akaso, baina bakoitzak bere giroa bilatzen du San Ferminetan, eta helikoptero batetik irudia ikusiko bagenu, Zapigorria izango litzateke, noaiteko Iruñeko aldezan oso hartzen duen. Iritsi da unea. Minutu bat! Baladien eta Garinen momentu orain. Erredundantzia bat esango dut ikusi egiten delako. Zein diren honen udaletxeko eraikina hau balkoiara ikusten zelako. Jendea gogotsu hortxe ikusten ditugu. Ez dira hori ziantzi, diakoak, Paula Remirez eta Maria Calabo, balkoia. Zer pasa? Diako bolondresak. Mundu osoan ezagunak diren San Fermin bestei hasiera emateko prest. Sekulako orea, guztientzat, Josu Hasieron alkatere ikusten dugu eurekin. Pamploneses, Irundarra, ¡Viva San Fermín! ¡Hola San Fermín! Sentimendu nabaritzen dira, batetik emozioa, baina bestetik ere sekulako poza, berriz ere San Ferminak hasi dira, haze horea balkoitik era horretan San Ferminei hasiera ematea, eta ikusten da poza, ikusten da emozioa, eta ikusten da darda. Sekulako giro dagoelako, bero zapa Iruñean, eta hasi dira mundu osoan ezagunak diren San Fermin festak. Nork esanen zion, Paula Remirez bera bi asteko orean zegoela. Barekin duten Poderiez barruan egiten dute, gaitzaren birinik eta jotzen ariko dira une honetan, kanpolonezak eta txisturarik elgarrekin, eta hori da, San Fermin hasiera ematean lehenbiziko doinua, eta bederatzi ordu jarraian festa. Bueno, baurten ere gitarra zabala aritzak esatatu moduan prestatu duelako Iruñeko udalak, beste jai herrikoietako mugimenduekin uztartu da 25 ekitaldi ofizialak, gure herri San Fermin. Bueno, ahora le cambio. Salta.
Jaialdi hau aurkeztea izugarria izango da. Gure ustez, gaur, uztailaren 6, festen egun politena izan da beti. Beraz, momentu divertigarriak eta edozein erasorik gabeko festak ospatzera gonbidatzen zaituztegu. Aurten, agintarienarekin hasiko gara, eta gero dantzari dantza eta monteagudo gozatuko dituzue. Hori dantzatuta, jauzi bat, musikoa, eta larrain dantza joko dituzte denok batera dantza dezagun.
era un reino independiente, de pagos y de soldados y de otras cosas urgentes. Desde el 1512, Navarra se unió a Castilla, sin abandonar sus fueros. Así el pacto lo pedía. La Navarra en aquel año mucho fue lo que perdió, pues perdió la independencia, prenda de inmenso valor. Pues hay muchos en España que trabajan con malicia para que la Navarra sea como las demás provincias. Pues si el gobierno de España sigue en sus pretensiones, se tomarán en Navarra serias determinaciones. Con Monteagudo y Cascante, Ablitas, también Varillas, Olite, Tafalla, Estella, Cortes, Buñuel y Murchante, formemos una guerrilla para marchar adelante. Pues también se nos ofrecen, como si fueran hermanos, los valientes alaveses, vizcaínos y guipuzcoanos. Vivan las 4 provincias que siempre han estado unidas y nunca se apartarán, aunque Gamazo lo diga. ¡Viva Navarra y sus fueros!
Aquí no pasa. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.